Harriz egindako lehenengo arkitektura erraldoia da. Arkitektura zibil eta militarerako guztinera erabiltzen zuten. Arkitektura erlijiosoen berriz, harria ziurrenik eraikin erlijiosoei biziraupen amaigabea eman nahiko zietelako. Arkitektura erlijiosoa heriotzarekin eta beraz hilondorengo bizitzarekin loturik dagoenez, betikotasunaren ideiari atxikirik dago. Eraikuntza sistema sinpleak erabiltzen zituzten, pilaketan eta arkitektura arkitrabatuan oinarrituta. Formak ere nahiko sinpleak dira, zurez palmondoz eraikitako arkitektura irudikatzen da arriskotan. Dena den errandutasuna da arkitektura honen berezgarri nagusia. Mastabak hilobitik zaharrenak ziren, oinplorok izuneko piramide trenkoa itxura dauki. Lurazpian gorpu gambara gorkatzen da, aberatz eta funtzionera nagozintzako eraiki. Mastabak amaika garen dinastiarekin amaitzen, kristorretik 2008. Piramideak onkenolok zuzeneko hilobiak ziren, erraden hilobiak entzuzen ere. Eraikuntza erraldeiak diren arren, tamaina zorginikoak eraiki zituzten. Hipojeak lurpean induztutako gorputu ganbarak dira. Amabigarren dinastian abiatzen da eraikin hauen eraiketa. Tenpluak jankoan egoitzak dira, errege eta pesa bakarri zartitezkeen baino. Ospetsuena Amonra jainkoaren ospez egindako Karnakeko tenplua da. 18. dinastiatik aurreko dira eraiki ziren gehien. Tenpluen barruan, Agusin Bel tenplua azalduko du. Agusin Beleko tenplu nagusia Ramses bigarrenaren erregaldian eraikitako guztien artean ederrenetako txat eta Egipto osoko ederrenetako txat hartzen da. Tenpluaren fatxadako 33 metroko altuera eta 38 metroko zabalera da. Eta lau eseritako estatuak zaintzen dute, horietako bakoitzak 20 metro inguruko altuera duelari, eta zuzenean arkaitzea zizelkatuak gaudera. Estatua guztietan irudikien dute Ramses bigarren, kronologo batean eseria gol eta behutoko koroa kontzaren. Karreraren eskerrean dago estatua, urrikara baten ondorioz kaltetu eta guztiak. Tenpluaren barnealdeak Antzinako Egiptoko tenplu gehienen antzera banaketa du. Tamaina txikiagoko gelekin zakitegira hurbiltzen goazen einean. Lehen gela jainko mailaren igotako Ramses 8 estatua ditu, hasi zen forma hartuz. Eta estatua honek zutabetara itxatxeak dute, hormetan. Egiptoko, Libian, Siria eta Nubian lortutako garaipenen eskemak irudikatzen dituzten grabatuak itxatzen. Naser lakua sortzeko Asuango presa eraiki behar izanaren eta honek ekarriko zuen Niloren mailaren azkuntzaren ondorioz zenbait tenplu birkokatu behar izan ziren, hauek barne ibaiaren ertzean aurkitzen ziren eta. Nazioarteko talde garrantzitsu bat, tenplu guztia blokean ditan zatitzeaz eta toki seguru batean berrez muntatzez arduratzen zen, puzle erraldoi bat balitzan. Abusin beleko tenpluen salvamendua 1964an hasi zen, eta 36 milioi dolarreko kostua izan zuen. Agur!